lau urte pasalia, legegintzaldia amaitu da, denabiziko impresioa, pozik nire indakoakin. Egia esan, eta zentzaizen, horrez, nik uste pozik egoteko arrazio batzu baditugula, eta nik uste lehendabiziko gaia dela gainera talde bezala hemen udaletxean osoko funtzionatu dugula, zer ustez, guztiok jarri dugu mai gainean dana lana ongi ateratzeko, oso ondo moldatu behar, zinegotzi taldeen artean, baita ere bertako langileekin eta horren emaitzan ikusten ere ikusi dela ez, eta gauza asko egin ditugu, beste egin badauza egin gabe gelditu diaz, arrazoiak ere badaude, ekonomikoak eta ez da gintzaldi arresa, haude hortatik begiratuta, baina ikusten nahiko duintasun ez dira mandugula. Erabaki dagokionez, zein erabakik sentirazten zituzte arro, hartako erabakien artean, zeintzuk dira arro sentirazten zituztenak? Hor, segun eta zer esforzo maila eskatzen dizun gai batek, ez? Esforzo handia eskatzen dutenak eta azkenian bukatzen dianak, horrelako impresio ona edo poza sentia arazten zaituzte. Zailak direnean ere baina, ez da esforzo handi gabe egindakoa. Ondo bukatzen dian gauzak eta gero ere, naiz eta jendeak ez ikusi, badaude hemen alkatetzatik edo tramitatzen dian edo gestionatzen dian hainbat gauza udalari ez dagozkienak ere zuzenian, baina nolabait bitartekari lanak eta eginda gauza bideratu egiten diana, ez? Horiek ere horrelako poza handia sentitzen da, ez? Eta, ez dakit, nahiz guztien artean sarian egin dugun proiektu horrek asetu nau asko gainera. Nolabait suertez etorri zitzaigun, ze hasiera batean hori joko udalak hartzeko asmoa zuen, logika bat zuen ere, euren bati bazetorren diru bat eta diru horiako itxasadarraren hasiera horretan inbertitzeko asmoa zegoen, hori joan ezin zen gauzatu izan eta orduan aukera hori izan genuen hemen guk aprobetxatzeko diru hori eta hemen inbertitzeko eta saria ez zegunea berreskuratzeko. Egin genuen, ni oso pozik nago, agian herritarrek oraindik ez dira kontziente ze balorea daukan, baina etorkizunari begira izugarrizko aurrera pauso bat egin dago. Eta, etorriko da gero ere beste itxasadarra osoa egingo dela, seguruz, Natura 2000 sarean sartuta dago, Europatik datozen bultzada guztiak alde horretatik bideratuta daude, eta nahiz eta horrein kontzientez izan, sariarena etorkizunean segur nago oso egitasmo eharra izango dela eta jendeak eskertuko dula eta herritar guztiek eskertuko duten zerbait izango dela. Beste guztia, gauza txikiagoak izan dira, segurazki, baina badaude egitasmo asko daude politiak izan dianak eta oso gustora gelditu behar. Gai gehiago nahi dugu gero, justu hori kontrako bat ez nahi izukeria, zertan ez dezuen asmatu edo izan dezuen horako oso esazioekan erabaki batzuk hartzerakoan edo... Zaila da, hemen bertatik esatea hori, batez ere zuk zerbait erabakiren bat hartu duzunean eta nahiz eta gauzak ondo ez atera, zuk badakizu zergatik ez den ondo atera, orduan beti ere esplikazio horiek justifikazioa bat dute. Orduan dana dauka justifikazio bat, kanpotik asko hobea da, horregatik kanpotik balorazio hori egitea, ez? Asko fina zera neutrala eta zerbait ondo ez bada atera, badakizu zergatik den eta gauzu badagoela horren atzian. Estuasun ekonomikoan ibili gara, egia da. Baina hola eta guztiz ere gauzak egin dira eta India gauza minimoa beharrezkoak ziena. Beste guztietan ez dira sartu ere egin, ze ez zeon aukerarik ere ez. Baina hola eta guztiz ere nik uste nahiko txukunera mandala guzti hori. Zer eramaten den gaizki, norbait laguntza esk etortzen danean eta zure esku ez baldin badago, eta ezintasun horrek ez da galea eta ez da txekina eta segurezki izango da jardun honen alderik txarrena edo ilunena ez, edo udalan bertan ez, laguntza eski etortzen badia eta ezin badiozu laguntza hori eman, ez da bat ere atsegina sortzen.
Bi galdera hori lortutako beste pare bat galdera, nola nahi batzuk osatzeko legegintzaldi honetako une zail bat azpimarratuko zenuke, eta aldi berean une gozo bat. Une zaila eta une gozo bat. Zaila, segurazki, uholdeak, lehendabiziko uholdeak esan denik, bai da. Ze geroztik ja, nola bit eskarmentua bagenuen eta bagenak zer egin behar zen. Baina hasierako, izan zen, sartu eta seituan izan ziren, horrelako sensazio bat zeiten dezu, gainera da naturaren kontra, ezin dezu ez egin. Gauratzen aizimena egin laganak, bueltakan esperitzen ingo dugu eta udaltzainekin, brigadako jendearekin eta horrela da, ezin zara zer gehiago egin, ez? Eta gintzen zegoen egoera horrela ikusita eta, honein nola buelta ematen zaio ezin zan, ez zegoen ez zer gehiago egiterik, baina sensazio txar bat zen, eta guztia pixka batekin bizi izan genuen, ez genekiun ze gertatuko zen, ez? Ibaia harrioa bazeko gora, eta ama, igual hori momentu kritiko bat izan zen, beste guztia, ez zure eskuen ez da gai bat dauza, baina goi baitzeko gure esku eta pixka bat utzin behartzela ez, zer gertatzen ikusterik. Bereziki une gozo bat, gogorra zeniko zenukena, nabarmendu nahiko zenukena? Gozoa. Lehen komentatu dizut, igual goza txiki horietan, ez? Sensazioa, asetuta geratzen nahi zen sensazio horiek igual dira gehienak. Ikurriñaren omenaldia egin genuen eguna ere polita izan zen, ze lehengo alkateak ere etorri zian, bat etzan etorri, nahiz eta gonbidatua izan, baina aspalditik 77tik honaino izandako alkateak parte hartzea, nik uste egun polita bizi izan genuen hemen Usurbilen, ez? Ez dakit, edozein momentua izan da, kalean edo norbaitekin topatzen zean eta eskerrak ematen dizkizuten nian zerbaitegatik, kritikak ere jasotzen ditugu, noski, baina, nahiz eta gauza txikiak izan, haundi bezala sentitzen dira. Finantzazio faltak, baldintzaturiko legegintzaldia izan da hau, eta hoxe, galez behin bizuke jazen montan mugatu edo baldintzatu dizue, zuena jarduna lau urte hauetan, lau urte zaila hauetan. Bai, baldintzatu gaitu izugarriz, hemen eta huriek bezala beste herri ere, diru-jurriak murriztu egin dira, eta, horren kudeak eta egin behartzen ez, eta ohituta bagenuen hemen, rotonda bat egitera edo behartzen gauza hundiak, dirua eukitzea, gertatu da izan da, gauza txikiak eta beharrezkoak bakarrikanen egin direla, baina horiek ere ondo egin direla usteet eta alik eta modu egokienean, ez? Ez dakit zertzen gehiago, hori? Bai, gero, zea ekonomikoa. Bai, eskuasun batean zaude, eta orduan, hemen adibidez musika eskolarena, ia horrego legegintzaldian posible den, ez? Baina, alata guztiz ere horren ikastolaren berrikuntzan parte hartu dugu, egin dira gauzak, eta ikastolako adibidez obra polita izan da, eta oso gustora egin ditu erabiltzaileek, eta ondo egin dago lana da, baina hori izan da, egin duen proiekturik handiena eta diru gehiena hor da, eta baita ere uholdeetan, hau da, diru asko funtzain duz, eta uholdea bakarrik ez, mendietako bide asko erori egin zaizkigu, behin baino gehiagotan, euriten eraginez, eta hor diru asko funda. Diru asko gainera, oso espero gabekoa, oso gutxik ikusi dutena, ze bideak konpondu indira. Baina, ez da, herritar guztiak ez dira hortikan pasatzen, eta orduan da ikusten ez den zerbait eta dirutza funda hor ere. Baina, egin beharrekoa zen eta ez zueltarik eta egin da ez. Zuta honekin lotuta, ezakit, ze perspektiba dauden, datozen lau urteotako ere, egoera ekonomiko estu horretan jarraituko dute udaletxe, ze aurreikuspenak egin daitezke hauentxe? Usurbilen ikusteet, pixka bat egoera hobetu egin dela. Ze azken finean orain ere, eraikin batzuk egingo dira, etxezitza berriak egingo dira, eta hortik diru sarrera batzuk izan dira. Gertatzen dena da, hortik datozen diru sarrerak diala jardunaldi horietarako, hau da, geroraia ez dator inolako diru itxurririk hortik. Orduan, gauza horiekin ere kontu pixka bat eduki behar da.
Eta, bueno, ekonomia dikoanaren arabera, enpresak izten balin badia, enpresak gainbera balin badia joaz, obrarik ez balin bada egiten, azken binean hemeneko diru sarrera gehienako egia, alde batetik foru aldundiak ematen duen foru funtsa, hori egia da, foru aldundiak ondo kudeatu duela eta udalei dirua mantendu eta batzutan egin duela, baina enpresak izten balin badia, ez dago aktibidaderik, ez dago jarduerarik, dirua ere gutxiago sartzen da, eta krisia balin badago eta etxe berriak ez badia egiten, ez balin badia berritzen, hortik ere diru gutxiago dago. Egia da, azken aldi honetan, basarriak berritzen nahi diala, etxe bizitzak muitzen nahi da, muitzen nahi da, igartzen da berpiztu indala pixka bat ekonomia maila hortan.